Konta idazu, haizeak esaten duena, aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Katutxoak. Heidi kanpantorre garai baten bila atera da Seseman jaunaren etxetik. Baina zapuztuta gelditu da, handik ez baititu bere bihotzeko mendiak eta zuhaitzak ikusi, oso urruti daudeta. Mugi, lan handia dut eta... Neskatxa, zer duzu? Nekatuta nago! Oso politak dira. Gustatzen zaizkizu? Oso politak dira, nik hauntzak ditut eta txakur bat ere bai. Bat emango dizut. Zer? Benetan esan didazu? Jakina, hartzazu. Eskerrik asko! Hago geldi. Hor geldituko aiz. Dena ateragin behar nituen hemendik. Hartu denak nahi baduzu. Mila esker, Seseman jaunaren etxea oso handia da. Denak eramango ditut. Ui. Bai, badakit non dagoen Seseman jaunaren etxea. Neuk eramango dizkizut gero. Ederki. Utziko didazu orain batera moten. Bai, eraman nahi baduzu. Mila esker! Itxaron! Ui! Iritsi gara. Hemen bizi zara, ezta? Bai, mila esker. Ez ahaztu nire dirua. Lasai, oraintxe nator. Nondik zatoz, Andereño? Bizkor barrura? Itxaron ez itxi! Zaude, Sebastian, zaude pixka batean. Rottenmeier Andereñoa sutan dago, lehertzeko zorian dagoen kainoia ematen du, zoaz jangelara. Klarari mesede bat eskatu behar. Eskatuko diozu gero, bizkor, Andereño. Zer da hori? Ai, aztu egin zait Rottenmeier Andereñoak gorrotu ditukatuak, ez da? Aurrera!
zaitez, Adelaida! Entzun arretaz orain esan behar dizudana, ez dut errepikatzeko asmorik eta. Oso itxusia da etxetik inori ezertxo ere esan gabe joatea eta kaleetan barrena nora ezean ibiltzea. Onartezina da eta zigortu egingo zaitut. Ondo ez zitako neska batek eluke inoiz halakorik egingo. Jainko maitea, zertzabiltza Adelaida ni erotu nahian, ala? Ez kontua da... Nahikoa da! Oso aserren nago zurekin! Heidi, zer da hori? Zer? Antxa zaitez, Adelaida! Zigortuta afaldu gabe! Naiz ni ez dut nik egin egiazko katua da. Zer? Katua! Bai, katu txiki bat. Jainko maitea! Kanpora! Atera hemendik! Tinete! Sebastian! Oso polita da. Ilea oso leuna du. Oso harina da. Eta oso polita gainera, inoiz ez dut alako animaliarik eduki. Ez? Misina. Clara andereñoa? Rottenmeier andereñoak buruko minik garagarria duela esan dit, ala beraz bakarrik afaldu beharko duzue biok. Ederki. Emaidazu katua, ezin da hemen gelditu. Zer egingo duzu? Bota? Ezin dut besterik egin. Ez dut nahi Klararentzat ekarri dut. Egia da, niretzat ekarri du. Etzazu bota, Sebastian. Sentitzen dut, Rottenmeier andereñoaren agindua da. Entzuidazue, ganbaran eskutatuko dugu. Rottenmeier andereñoa ez da inoiz igotzen. Benetan! Ideia ona... Zera... Sebastian, mesedez, prestatuko duzu txokoren bat ganbaran katutxoarentzat? Favore, Sebastian! Ederki ba, txoko bat prestatuko dut, Clara andereñoa. Poza! Bai, horixe, ez zaude pozik zu ere, katutxo. Goazen andereño, zaratarik egin gabe. Kontuz! Bai! Erabiliko dugu saski hau? Bai, andereño, zergatik ez, hor aurreko gelan jarriko dugu, eguzkitsuago da. Oso gela ederra da! Gustatzen zaizu? Bai! Hori da. Prest dago. Orain ez egin zaratari gelditu hemen isilik, Gustura egongo dela uste duzu? Bai horixe. Oh, Miau izena jarriko diogu zeiruditzen. miau, izen egokia katuarentzat. Bai, miau egiten duta. Gustatzen zaizu? Miau, miau. Oso polita da, eta egunero ikusiko dut. Heidi, gure sekretu handia izango da. Bai. Unetxo bat. Sebastian, Zer da, andereño? non da gosaria? Zer? Miauren gosaria? Ah, bai, prest daukat, andereño. Hementxe duzu, baina Rottenmeier andereñoak ez du ezertxo ere jakin behar. Ez horixe. Ah, itxaron. Begira. Zeure gelara eramango dizut gero, baina ez esan inori, entzun? Bai, mila esker, Sebastian. Non da? Joan eginda. Ai. Miau!
Atera zaitez! Ui, oso bihurria zara! Geldi, gosaria emango dizut. Goseak zaude, ezta? Goxoa dago? Klararen gana eramango zaitut gero, bale? Zer duzu masailean? Au! Katutxoa oso bihurria da, ramazka egin dit. Zergatik egin duzu? Ez egin herri eta ez du gehiago egingo. Ez? Klara andereñoa? Gozaltzeko ordua, ezkutatu miau. Bai, miau! Miau! Oi, oi. Gerti! Miau! Ai, ai, ai. Arrapatu zaitut. Bizkor. Bai. Txintxoa izan behar duzu. Ez alde egin, Gero arte. Adelaida, zeze mandarren etxean goizeko 8:05 gutxitan sartu behar da jangelan. Ez dizut gehiago esango. Entzun duzu? Bai. Zer da hori? Zer? Aurpegian duzun arramazka hori. Ez dakit. Gaur goizean gertatu zen jaikitzerakoan. Ez da ezer, begira. Ume basatia. Tinete, garbitu jozu zauria. Bai, andereño. Ez da ezer, ondo nago. Garbitu jozu, ze egingo duzu zauria gaiztotzen bazaizu. Tinete, eramazu. Mesedez, andereño. Garbitu jozu ondo eta ipini ukenduren bat. Bai, bere alarroten meier andereñoa. Mendian hasitako neska guztiak bera bezain arratsakote dira. Un etxo bat! Nor de Montre aizi. Zergatik jodu korrela txilina, korrika eta presaka etorri nauk bisitaria gurgarri bat zelakoan, eta mukitxu bat besterik ez aurrean. Mesede bat eskatu nahi dizut. Mesede bat, ze mesede. Klara ikusi nahi dut. Zertarako? Klarak marko bat zorrit eta ordaintzeko eskatu nahi diot. Gezurti, Alena. Klara andereñoak ez dik ezertxo ere zor. Ospa hemendik, alde! Nien eiz gezurtia, jauna. Atzo arratsaldean galdu zenean, etxerako bidea erakutsi nion, eta marko bat ordainduko zidala agindu zidan. Atzo diok? Kontxo, ulertzen dia txikia izango zuan. Berehala jakingo diagu, ator nirekin. Unetxo bat, etorria izela esango zioat, ikitxaron hemen, berehala itzuliko nauk. Beste gauza bat, jozak organotxoa gelan sartzerakoan. Konforme? Mila esker, izugarri gustatuko zaiok, ikusiko duk. Aurrera. Mutil batek, Klara andereñoa ikusi nahi du. Lanpetuta dagoela esan diot, baina sartu egin nahi du alere. Utziko diot? Ze? Bizita bat niretzat? Hala da. Norbait etorri da ni ikustera hau poza. Esaiozu berehala sartzeko. Ongi. Klara andereñoa ikasten ari zara datorrela geroago. Uxer jauna, aspaldian ez da inor etorri ni ikustera, ia inoiz ez egia esan. Favorez. Ederki andereño unetxo bat bakarrik. Itzaka aztu, sartzerakoan hasi doinu eder bat jotzen. Bai.
duzu? Bai, berak eraman ninduen kanpandorrera. Joko duzu pixkat gehiago? Klara andereñoa. Mesedez. Zer da hori? Ikasgelatik dator. Orain hasiko da festa. Nahikoa da! Ixo! Hemendik nork utzi dizu hemen sartzen! Sebastian! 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 Deitu egin didazu, Rottenmeier andereñoa? Bota etxe honetatik mutikoa eta pizian azkagarri hori! Bai, atorre mendik. Oso ondo jo duk. Orain joan adi, eta eskerrik asko. Tira, oa. Eta nire markoa, jauna? Egia. Hartzak, hau Klara andereñoaren zorra duk, eta beste marko bat, horren ondo jotzeagatik. Mila esker. Ikastordua bukatuta gero arduratuko naiz hemen gertatuaz. Uxer jauna, segi irakasgaiarekin. Bai, andereño. Nor da? Opari bat Klara andereñoaren zat. Niretzat? Aurrera. Saski hau Klara andereñoaren zat da, Elizaren bateko dorrezainak bidali du. Dorrezain batek? Ongi. Zer ote da? Baliotsua izango da Elizak bidalia bada. Bukatu ikasgaia lehenbizi eta gero zabalduko dugu, segi ikasten. Baina... Heidi, zer ote da? Ez duzu barruan zer dagoen ikusi nahi? Ez, Clara. Banik bai. Uxer jauna ikusi nahi dut. Mesedez utzi dazu, zirrikitu batetik begiratuko dut. Clara, favorez. Gusturago ikasiko dut saskiaren barruan zer dagoen ikusita gero. Zuk ere bai? Uxer jauna, enago ados, inola ere ez. Nere iritziz Rottenmeier andereñoa hobedugu amore eman. Uxer jauna! Alegia, ara, neske korren besteko interesa badute saskian, eta ikasgaiarekin jarraitzen badugu barruan zer dagoen ikusi gabe, ez dituzten irazalpenak behar bezala entzungo, eta behar bada hobe izango da oparia zer den ikusten ustea, orduan kaiako izango dira ikasgaia ondo ulertzeko eta keiako aurreratzeko. Hori guztia kontuan harturik nire ustez, hobe da neskek nahi dutena egitea hori da nire iri... Bueno, ederki, egoki iruditzen bazaizu. Zer duzu, Uxer jauna? Ez altzara serretuko Rottenmeier andereñoa, katuak dira. Katuak! Ene Jesus! Ez galdi! Zoragarriak dira. Saltoka dabiltza. Oso zoriontsuak dira. Jolas eta jolas. Sebastian, tinete! Jainko maitea, Rottenmeier andereñoa! Harrapatu munstroiek harrapatzeko esan dizut! Bai, andereño. Egon geli, harrapatu zaitut.
Andereño, Konortea galdu du. jainkoarrena ze ondamena. Oso jostagarria izan da. Kalera botako dituzte gaixoak oso txikiak dira. Ezin dugu ezer egin istilu handia sortu dute. Eta miau non sartu ote da. Bilanoa! Andereño, Bihotza taupaka dut oraindik. Adelaida gogor zigortu behar dugu. Sotoan giltzapetu eta ez dadila atera nik esan arte. baina xaguak ekarriko ditu berriz ere. Hemen daude, miauka entzuten ditut. Hemen daude oraindik ez da. Ez, Andereño, denak bota ditugu. Benetan, ziur zaude Tinete. Bai? Clara, miau ekarri dut, begira ze polita. Zatozona, miau. Jairik eta nik zainduko zaitugu, baina txintxoa izan. Ez egin bihurrikeriak. Oh! Egon geldi. Isilik. Kilimak egiten dizkit.動物嫌いのロッテンマイヤーさんに隠れて屋根裏部屋で子猫のミーちゃんを飼っていたハイジはある日ロッテンマイヤーさんが出かけたことを知り早速ミーちゃんをクララの部屋へ下ろして一緒に思いっきり遊ぶのでした。ところがどうでしょう、出かけたはずのロッテンマイヤーさんが突然戻ってきたから大変。次回は捨てられたミーちゃん、お楽しみにね。Dituzu lagunak mendiarte jolasean pozik Bello Jaidi eta lagun guztiekin Ipiki, ipijapa Gure laguntxoak badoaz Hurrengo atalean Bertan izango dira zure ondoan Yola bati, yola bati, yola bati, yola bati, yola